Beste kopa bat eskatu zuen berari ere gogokote zitzaion galdetu gabe. Eta isilik irau zuen aterazionaten arte. Aurrera jarraitzeko edan beharra balu bezala. Kopaltxatu besterik ez zuen egin ordea, begien aurrean jarri zuen kolore iluna dastatuz, baina alere, beraren gana bueltatu zenean, lasaiago zirudien. Egunez, desberdina da, esan zuen. Eta ez zion irribarre egiteari utzi. Begiak urruti kokatuz, goizaren iragarle diren ahots etxekoien esperantza mezuaz mintzatu zen bitartean. Esnatu berri diren oditerien gurgurra aipatu zuen, zakurren baten zaunkak, martxan jarri nahi ez duen motorraren estula, lehen lan txandako langileen ahots lokartuak. Ondo-ondoan sentitzen bazituen ere, etzekien zergatik autoazpian iraun zuen luzaroan, eta azkenean, irtetea erabaki zuenean, ies egiteko baino gehiago izan omen zen, itxaronaldi luzeari amaiera emateko. Barre egin zuen autoazpitik agertu zenean, mekanikariek jarri zuten harridura aurpegia imitatzerakoan, eta zangoak osminduraren onpoderioz gogorturik zituela esan zion. Nireak espailiran, esan zuen, belaunik doblatu gabe, tabernan zehar ibiliz. Eta begira zituen langileei zerbait esan nahi bazien ere, ez zuela hitzik ebakitzerik lortzen. Ahoa zabaltzen zuela, deus esatera heldu gabe. Azkenean, hitz bakoitza oskatuz, egun on esatea lortu zuen arte. Egun on konturatzen, Iñaki Abaituak ere barre egin zuen. Egun on era surrealista benetan, baina unkituri zegoen kontakizunarekin. Eta gero, erantzun gisa, Ortiz de Zaratek besagainak altxatu zituen eta ate ondora hurbildu zen. Kanpoan, jende mordo bat, furgoia inguratuta, gidariari mehatxuka, ari zen ozenki. Eta gero, errepikatu zuen. Gero deus ez, egun hon esan zuten haiek ere.